Kaixo, Amaia Villanueva naiz, jabesagidaria naiz, eta 23 urte daramatzat volantean, 22 jabesatan. Gizonen mundua Gizonen mundua Alferri Erabat alferri Emakume bari Egunon, lanera nator. Ia ze autobus tokatzen zaidan gaur. Goizez nagoenean, lehenbizikoz, tablilla tokatzen zaidan tablilla hartu behar dut. Gaur tokatzen zait, 12.2, hemen bilatzen dut, hemen ikusten duzuenez gaurko ordutegiak dauzka, non gelditu behar naizen, nola ibili behar naizen, hemen releboa ordutan dudan. Eta orain sartuko naiz barrura eta ia ze autobus ematen diate gaurko. Gero bilatuko dut mapan eta aurrera, goazen barrura, ia zer kontatzen diguten. Egunon. Egunon. Zein tokatzen zait? A ber, 12.2. Gaur oso 371. Vale, venga, osongi, agur. Esan didaten autobusa, hemen, kanpoan daukagu, hemen, hortxe ikusten dut. Orduan joango naiz eta arrankatuko dugu. Begira hemen daukazue autobus bat, guk egunero erabiltzen dugun bat. Eta, begira, hemen dauzkagu martxak. Hau da, ene neutro esaten dena, hau da, eta gero hau atzera eta direkta. Eta pedal hanketan bakarrik dauzkagu bi pedal, badakizu hauek automatikoak dira eta ez daukagu enbragerik. Orduan bakarrik azeleradorea eta frenoa. Hemendik kontrolatzen ditugu ateak, irikitzeko eta ixteko, jende ateratzeko. Eta hau da aurrekoa, eta hori da pizka bat. Gero hemen, botoiak dira argiak, beste gauz batzuk, eta gero hemen daukagu botoi hau, da adibidez zerbait pasatzen bazaigu edo arriskuren bat ikusten badugu norbaitekin edo ematen diogu, sakatzen dugu, eta zuzenean inspektorearekin harremanetan jartzen gana eta beraiek entzuten dute ere zer ari den pasatzen hemen. Gero aparte badaukagu ere gure emisora hemen, hitz egiteko ere, hau da, ez daukagunean premia hori, komunikazio normal bat, ez? Eta gero hemen daukagu gure irratia, haize egokitua, kanpoko letreroa, hori bai, makinarekin batera doala, guk makina irekitzen dugu gure zenbakiarekin, eta hori, hemen ateratzen ditugu bileteak, eta dena, eta honekin ere hitz egin daiteke, saetik. Gaur egingo du laua, normalean aurten lauan nago, eta laua egingo dugu Barainaindi Bilabara, eta hori. Bila esan, begira, 29 urte uste nituela, langabezian nengoen,
Eta nuen lagun mina, bere familia La Montañesa, orduko La Montañesan lan egiten zuela, bere aita eta bere anaia. Eta bera animatu zen karneta ateratzera, bere mutilarekin, eta esan zidate hemen, animatu ere gustoko izango duzu, zeneri beti gustatu izan zait gidatzea. Eta, bueno, horrela animatu nintzen, eta atera nuen karneta, 2000 urtean orain dela, 23 urte. Eta orduan, etorri nintzen Bilabezetara, baina orduan eskatu zidaten esperientzia behar nuela, eta joan nintzen Laburundezara. Eta horrego nintzen urte betez, biaia horrik hasi nuen gidatzen autobusarekin ibiltzen, eta gustora nengoen, baina ez zen nire gustoko lana, ze hori oso abentura zala izan barzara, ze beti pasatu zaizkit gauza pila bat, pasatu zitzaizkidan, eta bueno, nahiago non pizka rutina, Bilabezen rutina, eta gainean nire lagunak hemen zeuden, eta orduan probatu noia esperientziarekin itzuli nintzen eta hartu ninduten. Eta hori, 22 urte, 2001 sartu nintzen hemen, eta hori, eta gustokoa dut gidatzea, eta bueno, lana ere gustokoa. Baldintzak onak direnean gustora gonago, baina, bueno, bai, pozik. Ni sartu nintzenean emakume gutxi geunden, hor La Montañesan baziren 4 edo 5 izango ginen, uste dut gehiago ez. Uste dut kotupen bazeudela pizka batzu gehiago, eta, bueno, hasieran arraroa, bai, bueno, batez ere Laburundezan nengoenean, hoi bai arraroagoa zela, ze fabriketara eramaten nituen gehiena gainera gizonak, eta ni oroitzen naiz irikitzen nituela bi arteak, eta dena pasatzen ziren atzetik, ez ziren zuten ere aurretik pasatu nahi, baina, bueno, berezia izango zen beraientzat ere, ez dut ezer horrela sumatu momentu hartan, baina bai berezia zela emakume bat ikustea orduan, baina, bueno, gaur egun hemen uste dut 80 bat emakume gaudela, hemen arruntagoa da, ja, horrek ez du atentzioa deitzen gehienei, behintzat. Bueno, enpresan oso ongi arazorik gabe, nagusiekin, inspektorekin, alde horretatik arazorik ez. Baina ez dakit, agian bai, gidatzekoan, kalean, errepidean zaudenean, badago gizartean matxismo kutsu hori, ez? Orduan, gidatzekoan errepidean nabaritzen da pilo bat, hori bai. Eta hori bai, nik sumatut, beste gidarien aldetik, gauza bai, anekdota hori, bai. Emakumea zarelako, ze gizonei ez diete hori egiten edo hori esaten, hori bai sumatzen dudala. Baina, orain dela hilabete batzuk adibidez, Barainainen ematen giro bat eman behar nuen, eta neukan autobusa hori luzetarikoa zen, baina pizka luzeagoa dira batzuk. Eta zegoen furgoneta bat, kargai deskargan hor, bueno, kargai ez gaizki aparkatuta, deskargatzen. Orduan, ni gelditu nintzen, hemen zegoen aparkatuta kotxe bat pizka bat, pitin bat gaizki aterata, eta orduan, erabaki nuen gelditzea eta itxoitea. Eta orduan, hasi zitzaidan tipoa, esaten, hori pasatzeko, esaten zuen, tus compañeros ya han pasado, eta eta nik ez nion azaldu nahi, nengoen hor, nire autobusaren arduraduna ni nintzen, eta nik ez nuen pasatu nahi, ez nuen ikusten argi, gainera nirea pitin bat luzeagoa zen, besteak baino, hori banekin, baina ez nien azalpenik eman nahi. Eta tipoa, hori, eta orduan ezen mugitzen. Eta esan, bueno, eta orduan batean azarritu zen, horren geldirin negolako, eta esan zidan, vale, reina, pues 5 minutos. Eta zorratu zidan, reina, hori iruditu zitean, gaizki, ez, hori, eta 5 minutos hartu zen kamio barruan, eta horri itxoiten egon barri izan nuen, eta gero, itxi zuen, hasi zen ibiltzen, eta poliki-poliki, niri zorratzeko, poliki-poliki, nire aurrean, eta hori adibidez, emakumea naizelako, hori argi eta garbi, baina, bueno, olakoak, azkenean, arna sartu behar duzu, eta baina, bueno, deitu nuen, emisoratik deitu nuen, kontatu nuen pizka bat izorratzen ari zidala tipo bat, eta gaina monipa zeuden ondoan daude, baina, bueno, ezen inora gertu, eta horrela gelditu zen. Baina, bai, pizka bat amorrua ematen dizuz, esaten zu, nik ez dizut arazori jarri, egin zure lana, baina ez, utzinaren erinera nahitea, ze askotan esaten dute, bai, pasatzen zara, ez, nik erabakiko dut pasatzen naizen ala ez. Nire ardura da, eta nik gaina ikusten dut. Ze badakizue kotxean bezala, hemen ikusten da gauza modu batean. Eta kopiloto zaudenan beste modu batean, orduan. Hori bai, olako gauza, agian bai. Taldeka hori bai hitz egiten dugula asko, eta egia da gure anekdota gure historitxak bakarrikuk ulertzen ditugula, ze hemendik kanpo agian lana hau da nahiko ezakit. Ez da oso igual ezagutua jendeak ezaki, baina gure artean bai hitz egiten dugula, eta
bai, mankomunean jartzen ditugula gauza politak ere pasatzen dira, eta jendeak ere ongi hartzen ditu gauza asko, ez dut negatiba izan nahi, baina, bueno, bai, beti daude gauzak, eta jendea, eta sartzen direnak ere, aprobetxatzen dira hortaz eren, ustez, ez da berdina, gizon handi bat dagoenean, edo emakume, beste itxura duen emakume bat, ez, orduan, bai, sentitzen ditugun ikuste dut gauza desberdinak, hori bai. Beti zerbait pasatzen bada, hori, historiotxak norbaitekin, baina, bueno, bai, oroitzen naiz ben gizon batek ezak izan zuen, eta beste emakume batek, zun matxista esaten zion besteak, eta, bueno, holako gauzak igual, bai. Eta errezagoa da, nik hori lehen esan duan bezala, errezagoa da emakume bateri zerbait esatea, agian gizon bateri baina. Hori bai, baina hori da azkenan gizartean bezala. Egia da, oso sartu berria iaia, urte bat edo nire matzanean gelditu nintzen aurduan. Egia da, eta suerta izan nuen, esan zidan bezala orduan hori nagusi zegoen, esan zidan, pues vine con un pan debajo el brazo, egin bar zaitugu finkoa. Orduan hori, suerte hori izan nuen, eta gero bai, hasi nintzenean lanean, amatasuna garaia edo hori baimena pasatu zitzaidanean, erabaki nuen, zaila zen lan egitea horrela, orduan, jende asko, orduan, momentu hortan, uste dut la montañezen, edo ez egoela, egongo zen baten bat horrela murrizketarekin, amatasunaren gatik, baina oso gutxi, orduan, egin zitzaidan pizka zaila, eskaera hori bezala egitea, esaten nuen, orduan, eskatu nuen batzuetan 4 ordu goizez, eta hurrengo astean 4 arratsaldez. Eta horrela etxean moldatu ginen gutxi gora bera, eta hemen lanean ere utzi zidaten. Eta hori nahiko ongi, gero 5 urte pasata izan nuen beste alaba bat, eta orduan aldatu nuen pizka bat modua, eskatu nuen beste modu batera, normalen ez dut nik arazorik izan. Baina egia da, gero eta olako baimen gehiago eskatzen direla, eta agian bai, sortzen dituzte arazo gehiago. Baina, azkenean edo epaiketarekin edo azkenean gurea da eta legeak horrela ematen du, orduan azkenean eman behar izaten dute, ez dela. Eta gainera egiten baduzu jardunaldi oso, ordutegi osoa nik egiten duen bezala ez du arazo asko ekarri beharrik, baina, ez egia da hemen, dauzkagu lan kuadrante desberdinak eta ni nagoen kuadrante orokor horretan ez ditugu egiten. Noizbait aldatzen bada eta ez dakit, prese egongo nintzateke ez dut gustokoa, baina agian denon artean banatzen baditugu eta tokatzen bazaizkit 2 edo 3 edo 4 urtean, agian pentsatu beharko genuke ez denon artean banatzeko, ze orain kuadrantean egiten dituzte edo eventualak edo jende berriak. Orduan hori, baina, gustoka ez nuke oso gustoka. Baina, askotan, goizez azten zara goizeko 6etan, eta da gaua bezala. Orduan pizkat mundu hori ezagutzen dut, eta gaur egun ez dut oso gustoka, baina, askotan ez da pasatzen ezer, baina, bai pasatu direla historiak, eta emakumei ere, orain dela gutxi bateri bai, izan zuen eraso moduko bat, eta aurreko eserlekoan eseritzaion gizon bat, mutil bat, eta ez dakit, urkitzen o masturbatzen ari zela uste dut, eta bera bakarri zeudenean biak, ibilbidea zen iaia gaua azkenengo bidaia egiten, eta hori, holako gauza. Badugu emisora, betiko emisora, inspektorekin kontaktuan gaude, eta gero badugu ere botoi bat jarri zuten orain dela urte batzuk, botoi bat azkarragoa dela. Orduan nik sakatzen dut botoia eta entzuten dute ere zer pasatzen ari den. Eta hori, pizka bat azkarragoa da, ez da hainbeste konturatzen, eta hori, bai, nik ez dut inoiz sakatu, Hasi ginen, ni hasi nintzenean, uste dut 5 edo 6 gehienez izango ginela.
hori La Montañesan kotupen uste dut bazeudela gehiago, eta gaur egun 80 bat edo horrela gaude. Pizkanaka, nik uste dut 2013an edo 2004an egin, Nafarroko gobernuak egin zituen ikastaro batzuk bakarrik emakumeentzat idatzen ikasteko, eta hori, eta orduan hasi ziren emakumeak ere sartzen. Eta hori, eta emakume bezala elkartzen garen ala ez, iaz adibidez, bai enpresak eta berdintasun komisioak edo egin zuten, antolatu zuten hola bazkari bat, guztiak elkartzeko, inoiz ez genuen alakorik egin. Eta egin genuen ere argazki erraldoi bat emakume guztiak, eta hemen izan genuen enpresan jarrita egin zuten oso handia, eta hori, eta gero Bilabesatan ere bi gure taldeko bi arduradun, uste izan zirela urte gehien dauzkanak, idatzen jarraitzen duenak, eta sartu zen imigrante lehenengo emakumea, eta beraiekin egon ziren Bilabesak egon batzuk horrela biltzen argazkiekin, eta horrela izan zen pizka bat berezia iazko martxoaren 8. Eta gustora egia da emakumeak elkartuta ez ginen inoiz elkartu askotan ikusten gara edo ez duzu harremana laroiekin. Ze hori, baduzu zure taldea, orduan elkartu ginen pizka dena, gero joan ginen manifara eta hori, eta gustora, ez dakit, ia urtean errepikatzen dugun halako zerbait. Esan dizudan bezala, ni bai dudala talde txiki bat bakarrik emakumeena, eta hori baina bera bestela ez dugu ezer berezirik egiten momentuz ez. Beharra bai, ongi dago ez dena, gaur egun oraindik ez dago normalizatua eta ez dago berdintasuna orokorra, ez orduan ongi legokela bai. Bai, emakumeak gidatzea, animatuko nituzke, hori beste irtenbide bat da, ez da agian izango zure bizitzako lana, baina lana egin behar dugunez, animatuko nituzke, nik uste dut erosa dela, eta askotan ez baduzu edo formakuntza bat, azkenean bukatzen duzu lan batzuetan edo prekarioagoak edo, orduan nik uste dut hemen, nahiko ongi gaudela, gauza asko daude aldatzeko edo hobetzeko, ez bakarrik soldataren partez ez, baina, nik uste dut ni pozik nago. Nik uste dut lan honetan hastea emakume izan da, zaila izan daiteke, baina oraindik prejuizio horiek dauzkagulako edo batzutan, baina hori kenduta, guk aurre egiten badiogu, guk bentsatu behar dugu bakarrik gurean, guk sentitzen duguna, eta ezkezin gara egon. Hasi nintzenan, erabiltzen nuen taktika bat zen, oso seria egotea. Eta, gaur egun ala ere mantentzen dut askotan, ze nire tokian jartzeko bestela, orduan oso seria, ziur egon behar zara egiten ari zarenaz, eta naiz ez egon ziur, zuk eman behar duzu, antza hori ez, batez ere hasieran, azten zarenean, baina lan guztiak azten zarenean dira zailak, ez? Baina hemen, agian zailago ze jende aurrean zaude, eta jende guztia dago agian, edo guk uste dugu, guri begira daudela, ez? Orduan guk seria egotea, ziur egotea, eta tira aurrera. Eta zerbait pasatzen badenean, esan, edo sentitzen dut, edo pasatu da, edo ez dakit, edo kolpetxo bat eman dut, edo hori aurre egitea, eta hori, listo. Jendeak beti esaten du, nire amak daukata nire aizpada erizaina, eta nire naiz Bilabesan. Eta hau esaten du, hau erizaina eta hau ibiltzen da Bilabesan. Nire amak esaten du, arro bezala beti danik esan du, eta eta Bilabesan, eta luzeekin ibiltzen zara, eta luzeekin ibiltzen naiz. Eta hori, batez ere lehengo jendea, ez, pizka bat arraroa edo egiten zaiela, baina, besterik gabe. Eta gero jende askok esaten du, ze pazientzia izan behar duzuen, ze niri ezait gustatzen lan hori edo, baina, hori, denetarik ez. Gizartea hobera aldatzen ari da, bai. Ez dago dena egina, ez baino, hobera aldatzen ari dela, ze bakarrik hori ikusi behar, lehen 6 edo 7 baginen orain 80, badago desberdintasuna.
oraindik ez gara 150%ra iristen, baina bueno, gizartea bai, eta ikusten zaitu emakume bat ez du zaio arraroa egiten. Batzuetan bai, baina hori batez ere jende oso heldu agian, ez? Lehengoan, ez noiz ibili emakume batekin, eta ez da nion, ez? Asko gaude. Baina, bueno, gero egia da, orain guk eskatzen ari garena ere da, denborak pixka bat berriz neurtzea. Ze gure denborak punta batetik bestera joateko, kasu askotan ez dira aldatu 20 urteetan. Orduan, geldialdi gehiago dauzkagu, jendea ere pandemia eta gero berriz igo dira erabiltzaileak, eta orduan ez da berdina, orain dela 20 urte, atarrabiatik banainera joatea, gaur egun bezala, ez? Orduan, denbora pizka bat, hori aldarrikatzen ari gara mankomunitatean, denbora berriz neurtzea eta berriz buelta bat emateaz askotan oso zaila da. Gaueko txandan badago protokolo bat non emakumeak nahi duten geldialdian edo nahi duten ez bada geldialdia ere hitz egiten dute txoferrarekin eta gelditu alda autobusa beraiek eskatzen duten tokian. Gero guk apuntatzen dugu hori, non gure hoja derrutan edo hor gauza bereziak apuntatzen ditugun tokietan, eta neska bat jaitsi da geldialdian edo bai, hori jarri zuten orain dela urte batzuk frogan uste usarri gurengo linean, eta orain uste dut gaur egun egiten dela gauean bai linea guztietan. Posiblea da, ez bada geldialdi batetik bestera oso aparte balin badago eta zu gelditu nahi baduzu erdian, hitz egiten duzu txoferrarekin, eta bai, emakume bezala, ama bezala, iruditzen zaitongi ezakit. Ze askotan hori, gaue zibiltzea, badakigu, orduan. Inork ez du ulertuko, hobeda zer ez ezatea. Zurekin dantza egin nahi dut, gelditu gabe jenderen aurrean. Zua dago gure artean. Protokola emakumea geldialdiari ematen aldioter, edo txoferrarekin hitz egin, nahi duten tokian gelditzeko, adibidez, geldialde bat bestearen aparteago balin badago, eta erdian gutxi gora bera gelditu nahi badute, hitz egiten dute txoferrarekin, eta txoferrak atea irekitzen dio aurretik, eta bakarrik jaitsi daiteke bera bakarrik, edo bere neska laguna balin bada. Gizonik ezin da inor gehiago jaitsi beraiekin. Hori da pizka protokola jarri zen martxan Sagarri gurengo gaueko linean, eta gaur egun gaueko linea guztietan egiten da horrela. Bueno, jendearekin harremana, ez? Pazientzia asko izan behar duzu. Zematen dut ontakeri bat, eza dela sartu eta atera, baina azkenean jende asko pasatzen da, igual adibidez gaur lauean, 900 pertsona emango ditut, arratsalde osoan, orduan denetari dago. Eta orduan, hori ikasi behar duzula askotan, arnasa hartzen, itxoiten, erantzuna nola eman behar, eta hori hori alde batetik hori, azkenean egiten dituzu lagunak eta ezagunak, ze azkenean egunero pasatzen bazara toki berdinetik, ordu berdinean, jendeak ere dauzka bere rutinak, orduan jende asko da betikoa, eta oso jende jatorra dago munduan, hori ala da, eta bai. Bilabezaz biztaz, zautzen du jende pila bat, gero kalean nagoenan ere bizitzen esaten dut, hau da, bilabezako, hau da, mengo, hau da, hangoa, esaten dizudana, kontrolatzen dugu dena, bai. Eta gaina ni oso pizpaja naiz horretarako, orduan, hori da, de formación profesional, jendea ezagutzen dudala, eta askotan esaten du, hau, bilabezakoa izanen da, bestela, eta garrantzitsua dela garraio publikoa erabiltzea, ze bakoitza gure kotxearekin joaten magan, eta oraindik Iruñean nik uste dut ez daukagula oso sakonduta, nik uste dut garraio publikoa erabiltzea garrantzitsua dela gure
gaur egun hain garrantzitsua den ingurugiroaren zatez, eta baina agintarien partez ez dut ikusten, nire ustez, ez dagoela apostu handi bat hau aurrera jarraitzeko. Ez daukagu bus karrila, badaukagu bakarrik toki batzuetan, gero Piodozen daukagu oso motza semaforotxo bat guretzan, ez da, pizka bat, kultura hori behar da, ez bakarrik agintarien partez eta denen partez, eta esatea, asko zobe da, joten bagara autobus batean, eta baldintza onak badira autobusa garaiz iristeko eta ongi ibiltzeko, gehiago erabiliko genuke, ez? Orduan, hori, pizkat hori gaur egun bai ikusten dela ere jende asko, txirrindulakinta hori, orain dela 20 urte zen hainbeste ikusten. Baina, bai, ze gaina eske bestela kotxearekin, asko segun nola zoaz, baina nik uste dut atzera joatea dela, ez? Europan beste hiriburuetan, pizka bat aurrerago daude historianekinen baino, baina, noizbait iritsiko zaio momentua garraio publikoari, ez dut. Gizonak pozik dauzka, seme alaba ere bai. Harek egindako joztaioekin alai, bere honenak emanda gizona baina sosa dakar beste gizona.